Zer musika entzute zen Euskal Herrian 80ko hamarkadan, zer esate zuten letra horiek? Adierazpen askatasuna edo terrorismoaren gorespena da? ETB-ko Euskal Rock erradikala dokumentala ikusi ondoren, galdera horiei erantzuna ematera gatoz. Horretarako, 3 lagun gonbidatu ditut nerekin. Kaixo, Miriam, Unai, Maialen? Kaixo. Kaixo. Baieztapen batzuk botako dizkizuet. Baieztapen horiekin ados bazaudete, eskua altxatu egingo dezute. Baieztapen horiekin ez bazaudete ados, eskua ez dezute altxatuko. Has gaitezen. Uler dezaket, garai hartan kanta horiek kantatzea. Gazteak gauzak beste tonu batekin esaten ditugu. Metaforak erabiltzea inteligenteagoa litzateke. Politikak musikan eragina du eta musikak politikan. Kanta horiek entzun eta kantatu izan ditut. Zein kontekstutan kantatzen dituzu zuek kanta horiek? Juergatan, festetan, herriko jaixetan, txosnetan, bai. Kontekstu bastante hori. Bai, giroa hori da. Ni ez nau nire etxian eta jartzen dut hori musika hori. Garbitzeko animatzen du. Bai. Ni batzutan bai. Eta zergatik egiten dezute zueko hain distintzia zu bakarrik festetan eta zuk edo zein situazioetan? Festa girokin erlazionatzen ditutelako kantak. Nola, normalen edo gaztegotatik ja bizi izan duten, ezakitearreko festetan, txosnatan esan duen bezala Maialenek, nola horrek pozik jartzen nau, beste situazio batzutan ematen den musika hori, aldarte igualen jartzeko. Agian letrak ez direlako... Ni igual, justo naiz pertsona bat, erreparatzen diola asko letrai. Baina jende asko dau, letrai ez dio nahi kaso... Ideip ez. Badau jendean, igual behak initzen dutela, eta kortatun sarri-sarri, eta esati gozu haizu baino, irakurrizu, bakizu zertaz dijon? Ez? Ikusi eta histori bat kontatzen da, nola hierzintzo, ze esatezu? Nire Estremadurako herrixan, jaixetan sarri-sarri entzuten da, eta inork ez dakiz zeri buruz doan. Eta lo bailan, vamos, viviendola a tope, eta holan da. Egia da baudela kanta batzuk, letra oso fuertearekin. Binore bai, ulertu behar da sortu ziren kontestuan 80. hamarkadako kanta bat dela eta gaur egun entzuten ari naizela. Dokumentalean Josu Zabalak esaten du. Alde batetik, gaztiok asko pasatzen genuen politikaz, oso decepzio handia izan genuelako transizioarekin. Tokatzen zitzaiguna zan hori komentatzea gure ikuspuntu pertsonaletik, eta, horrei dedikatu genion hainbat kantu. Ados zaudete? Behar bada da, eurek espresatzeko modu bat. Azkenik musika artea da, ez? Eta orduko historin zati bate jasotzen dugu adibidez. Eta kanta asko oso gordinek die. Baina nik gustatu nahi bezala, ulertu beharra daula testu ingurun arabera. Eske erresa da esatea, eta oso iso begatzen da esatea, ez transizioa ez zen izan espero genuna. Eta guztiz normala, musika espresio bat gehiago da. Artea eta espresio bat espresatu zuten eta islatu zen garai hortan gertatzen ari zena. Drogetatik politika arte. Azkenen gero, gaur eguna etorriz, baina nik uste baita historin parte ez, esan detena ezagutzeko balio digula, adibidez Berritxarraken Marabillas kantak, Marabillas Lamberton historia kontatzen do, eta nik ez balitz Berritxarrakegatik ez nun jakingo histori hori. Eta orduan iritzen baita dela, ekartzen dezu ez, egira gaur egunen sortuta daula eta atzea egiten dola. Eta horiek ziren, garai hortan zeukien amorrue, frustrazioa, decepzioa, hori transmititzeko modu bat, eta uste tola ulertu behar diela. Orain nagian ohituagoak gaude letra landuago edo... Reggaetoia hor dagoen. Politagoekin. Ezagit ba.
Sanet, 80ko hamarkadako musikaren letrak oso gordinak zirelako. Ez dakiten situazio desberdina zelako, edo gazteok tonu desberdina erabiltzen dugulako komunikatzean gazteok eranean. Maialen eta Unaiek esan dezute baietz, zuk esan dezu ezetz. Nik uste ez dela gaztek beste tonu bat, igual askotan beste atrebimentu bat. Baina tonu ustetzala gehiago gizartekoa, ze egoera sozialetan bizi zien. Uste ez dela adin kontue. Eragine daukela bai, baina ez hori bakarrik. Ez dut empatizatzen poliziekin, ero ez dakit ana agertzen diesen abestiekin, ez dut zegin ezten benetan dela terrorismoaren goraipamen bat, edo zaila egiten zait. Eta igual ni gurasuek ero ez dakitzen nire aitona monek hori entzundakoan, esango dute, zen nolako astakeria da, ez. Egoera oso gordina, letra oso gordinak. Gaur honen ez dezu ikusten, olako letrak iten, ez da iten. Evoluzioa dalako, gero, igual da zensura, autozensura, neurtzen gea, politikoki askoz zuzenago gea, edauko izan beharra, eta saiatzen gea, eta hori gustatzen da. Baina nahi baita dau letra horietan puntu bat, ez letra behaiek, baina desparpajo hori gauzak esatekoa, honen kontra gara, eta gaur honen igual da maz, dena, metafora... Kontatzen zuten eta kantatzen zuten potrotaino zeudela, eta argi erakutsi nahi zuten, de bai, nahikoa sufritu zutela guzti dut. Osa, benetan sentitzen dut, sufritu zutela gara hortan. Eta gaur egun ez degula hori sufritzen. Gaztetan, gara hortan bai zion, iruditzen zait, igual, kizekiela olako esperantza bat, bai, venga, azkauta gara aldatuko da, eta nik uste jagu garela etxita. Baina, politikak musikan eragina du eta musikak politikan eta hiruak baiezka eman dezute. Politikak danen dauke eragine. Musikan, danen. Ez? Bai. Bai, politikak ez baluke eragina izango kantetan, ez ziren kantante batzuk kartzelan egongo, beste batzuk ez ziren herrialdetik adjunberko audientzia nazionalak telefonora dituziolako, bai, klaro. Eta musikak politikan eragina du? Bai, ikusten da gero hor zentsura etortzen da, ez? Hori baita da politika egiteko modu bat. Deserosoa da. Gaina da, deserosoa hortxe daulako muga, ez? Zer da, adierazpen askatasuna eta zer da ja pixkat pasatzen naizea. Eta igual, kantak dare hortxe muga hortan ez, jolasen, batzutan pixka gorago, bestetan beste pixka berago, eta orduan, askotan ezin duzu kontrola hau. Baina zer gertatzen da, musika politikaz baliatzen denean edo politika musikaz baliatzen denean zerbait transmititzeko. Peligrosoa. Zergatik? Erabilpen bat indaikezulako. Nik entzun dezaket kanta bat, edo talde bat gustau daike, beste gabe gustaren zaitelako, bere melodia, bere dena delakoa. Zuk hori baliatzen bali madezun, nahi mezu bat bialtzeko, ez dakit guztiz garbi jokatzen naizean nekin. Ja, da como comer la cabeza, ez? Ez dakit hor dauke dezeat, mezu subliminalak, hor darela. Moi hasi barneziak letra guztiko labiatzen, a ber, ez sartzen burun. 80ko hamarkadaz hitz egiten uste dezute kasu hori gertatu dela? Ez. Igual batzutan bai, ez? A ber, besta danok ez gare, nahin gero batzuk. Igual batzut, ez dakitxe forma intentzionatu batean, baina behar bada, ideia batzuk, isladatu die musikaz, eta ideia hori politikoak ziren, eta jendiei helduko jako, baina intentzio hori zauen, ez? Eltzia. Arrakastarekin dan aldatzen da. Taberna guztietan hasten dira gure diskoak ipinten, buelta eta buelta eta buelta eta buelta, eta ezker abertzaleak, nik uste dut, egiten duela irakurketa berri bat, nun behartuta sentitzen diren onartzea, mugimendu horrek zerbait baduela, eta beharrezkoa dala hori asimilatzea, nahi badute gaztien artean bere eragina mantendu.
eta gaztedia zan ezker abertzalearen parte importantea batez ere ekintzak burutu behar zirenean. Hor, sortu zen simbiosi batzuetan gaiztoa, baina simbiosi bat Euskal Rockaren eta politikaren artean. Ez da koexistentzia bat dagoela, baizik eta bata besteaz baliatzen dela. Eta uste duzu ez bazan musika taldekatik gazte aktivista horiek edo egiten zutenak, aurrera pauso bat ematen zutenak, etziela iritsiko horrea? Dakazun frustrazioa, atetzen duzu ja, aldezun modu guztietan tastentzea, garrasika. Horregatik da testu ingurua garrantzitsu, Ulertu behar da, hori, eta nik ere ingo nuke. Zer egingo zenuke? Kantatu momentu horietan kantatu zen bezala. Letra horiek erabili, hitz horiek erabili, horrela, azkenen testu inguru. Nire sentimentu batzuk islatzeko. Letra hauek terrorismoaren gorespentzat hartu daitezke? Explota cerdo. Toda esa puta gente no son más que porquería. Estoy esperando escuchar el telediario para oír la noticia de otro atentado y saber que todavía estoy vivo. Me siento vivo. Y no sentimos pena de teneros bajo tierra. Galdetu dizuetea letra hauek terrorismoaren gorespentzat har daitezken, ezezko eman dizu hiruak. Zergatik? Gauza da musika eta beste gauza da terrorismoa. Orduan, niretako, nire ustez, abesti bat ez da egin behar enaltecimiento al terrorismo. Ez da gauza arreixa. Ez, baina nik usteet ez dala. Nik ulertzen dut, edo ez dakit, enaltecimiento al terrorismo zer da? Terrorismo talde bat goraipatzea. Osa, esango bazenuke arroz daudela terroristek egin duten aktu batetaz, edo horrelako gauzak ulertzen ditut, norbait hiltzea desiatzea berriro egin norberaren moralean on berko luke. Ez da delitu bat, sozialki ez dago oso ondo ikusia, normala. Hay que matar al clero, pues no hay que matar a nadie en general. Ez que niretako enaltecimiento al terrorismo da bai, terrorismoa bultzatzea, ez? Bai, eramatea. Como que zuk hori aiuta, nire horrean noa. Bai, horregatik. Nik hori aitzet eta oso ondo. Ez dut ikusten, baina, ulertzen dut jendia ikustia, baina ez dut ikusten, ez da nik ez. Osea, ulertu daiket, ez zaizula gustatzen, bale. Hil balin badu ez zure gertukon bat, igual zaizenek, pues, hombre, pues no. Eta hori ilegala izatia, abesti bat, ez, niretako ez dauko ez zentzurik. Osa, zelan zergatik abesti bat da, ez da utxarto, ez? Kanta horiek borratu egin behar dira. Ezin da. Gure historia da, eta Euskal Herriko historia da, eta hori ezin da borrau. Baina egin kontekstualizatu beharko litzateke. Jendeari azaldu zergatik existitu diren 80ko hamarkadako letra hauek. Edo ez da beharrezkoa. Edo bakoitzak egin beharko luke erreflexio hori. Jendeak egin behar duen lan bat da. Baina dena dira esplikau, ez dakit. Utopikoa, ze jarri hori ze kantara horretik. Hau, 1900 eta ezin da, osea, hartu barra haukezuzuk, talde hauek zein gara hortakok, bale. Eta jazta, baina kanta baten aurretik, eske ezin dezu. Ez ezin dezu, keda. Kapaz izan behar zara, hori analizatzeko eta ikusteko ez beste garai bat zan, eta garai horretan, holan pentsatzen zuten. Hori onartuta zeon, eta gaur egunen ez dago. Ulertzen dut, jendea minduta sentitzea kanta horiekin. Posible da ideia konkretu batzuk defendatzea biktimak errespetatzen ditugun bitartean. Noski, ez da arrazoia errekin ere. Bai, kanta asko molestok die eta lauko die, Eta gizartek abantzatzen du eta lehenago onartzen ziren gauza batzuk baina ez dio onartzen, eta ez dio onartuko. Baina musika askotan baita molestoa da. Bai. Baina ulertzen dut, kanta horiek molestatzea, hombre, letra horiek, bai. Vamos. Guztiz. Eskubide guztia dagatea aserratzeko, segurazki nire inguruko norbait horrela hil bazuten edo
Nik bertan, mehatxoiek bizi izan ba nitu hainbeste urteetan, eta bar, noski molestatuko zitzaidala. Bai. Bai. Gustat hori Normala da, hori entzutia zure aita guarda zibila bada, noski, noski, bai, mina sentituko zu, eta segurazki historia zuretako askoz bedezberdina izango da. Baina, debekatu ezin dia debekatu, eta borrau besta. Ez, ezin da. Gure historia da, orduan, eure bai eukiko da bez, euren abestixak, eta euren kantak, eta euren, bueno, eta asko daz. Eta aurreko galderak batuz, zergatik uste dezue posible dela ideia konkretu batzuk defendatzea biktimak errespetatzen diren bitartean? Nik uste gakoa dela biktimak errespetatuz. Ze esan nahi du horrek? Beraiei mina egin gabe. Bale, beraien mina egin gabe. Horrek nahi du esan nire hitz guztik neurtuk dauzkela izan beharra. Ze, karo, mine eragiten dizu, askotan da nahi gabe, edo zuri eragiten dizulako, zuri pertsonalki, ez biktima bezala orokorren, zuri julen bezala. Horren, karo, nire balimaek kolektibo bat, kasu honetan, biktimak, alde guztitakok ez ofenditu, nik esan de baietz, baina ez dakik, baina duda dauket. Igual ezin dut, igual dauketin beharra umek loiteko musika. Momentu honetan burura etortze zaizu Euskal Herriko musika talderen bat, non beraien kantu batekin ideia konkretu batzuk defendatu dituen biktimei mina eragin gabe? Hori niretzako ejemplua da Ken Zazpi, ez? Bera adierazten dau bere sufrimendua, familiar bat hori preso badalako, ondo iruditzen zait, bera olako zeozer espresatzia, ez? Bebai da errealitate bat. Zaila iruditzen zait hori biktima beren bat hori entzutia eta ofenditzia, etaren biktima bat. Ze, ondo espresatzen da, eta hori bai Euskal Herriko realitate bat da, ez? Claro, baina Ken Zazpik kontatzen du bastante metaforiko. Bai. Eta orduan, metafora bidez baita asko zailagoa norbaitei ofenditzea. Claro, letra hauek hartzen dituzu, hombre sentituko zela ofenditu, eta esaten malin baizu Ken Zazpik bezala, igual ez. Orduan ze talde ez dago ofenditzen. Lortzen duzun impacto sozialar ez da berdina. Ez da berdina. Ken Zazpiren kantu batzoekin. Normal. Edo 80ko hamarkadako kantaren batekin. Hain nahi ziren refleksioa, zergatik ez dau. Oso zaila da, alako mezu bat bidaltzia ofenditu gabe. Ez ki oso zaila da. Holanda, zait. Osak gaizki esan deu. Bai. Ez dago erantzun okerrik. Dokumentalan Lolesek hau esaten du. Yo puedo entender, ¿no?, que al hijo que ha matado a su padre, que es policía, le duela, lo entiendo. Joder, su padre lo entiendo. Igual si yo me hubiera criado en un mundo donde mi padre era policía, me hubiera cagado en todo, seguro que sí. Bueno, gero ondie batzuk esan dutenak, bida, ni honen parte izan itzen da ez nabarro. Eta esaten nuen ez dakiz zer, eta ez nahi gustora horrekin. Baita, hor ikusten, azkenen badaulako empatia bat, ez esatezula, badakit nahi gertauko balin bazitzaiten, ez zitaitela gustauko. Nola ez nahi zen ni, beste batek pairatuko do, ez? Eta botatzen oso, Holanda. Gaur egun zentsura handiegia dago. Zuk zergatik ez duzu uste zentsura dagoela? Oso garai, ez da hitz, zelan gatazkatsua esan, problematikoa. Sensiblea. Sensiblea, bai, oso zaila esan, eta esatia ez, bani gure eta bestu puta polizia talako gauzak, ez duen alklero. Baina abesten zuten. Abesten zuten, bai, baina zelan, ez da hitz. Gaur abestu daiteke hori? Zaila esango zan, Eta nik esan dut ez dagoela zenduntxurek, baina zaila esango zan. Segun non? Agian garai hartan sare sozialak ez diren existitzen, eraz diskoak ala moduan banatzen ziren alde batetik bestera. Gaur egun hori ez da existitzen, errexagoa da kontrolatzea. Musika edo mezua... Mezua, esan nahi, irakurritako letra, explota cerdo, agian gaur egun ezin daitekelako esan. Baina azken hor talde batengan ez dezu jarri pixue. Nik ez dakit ni sortzen de kanta bat, botatzen dut, eta bakuitzek ere bere interpretazio egiten diola kanta letra horien gan. Eta abeslari horiek
Beraz, badaukate nolabaiteko erantzukizuna esaten dutenaren inguruan. Jakinda, zuk esan dezuna, jendeak nola ulertezak Jendeak bere iken balin bado, nik zer erantzunkizun eukiko ez ba. Eskezakit, bai. Eta gian batzuk arrazoiarekin. Ba, claro, Gauza batzuk ezin claro, direlako esan bai. 2021 urtean. Zindelako esan inor ofenditu gabe. Gaur egun ez da bidezkoa, ezin da modu horretan hitz egin. Ados nago ezin dezula hitz egin ondorio batzuk jaso gabe. Vale. Dudai gabe, hori ezin dezuin. Existitzen delako zentsura. Eta ondoriok eta neurri batzuk. Nik baina ezin naiz junda esan putos geis moriros. Bueno, esan daiket, esan dut. Ofenditzen dut, esan dut. Esan daikezu, baina gero ondorio batzu dauzke. Segunda zintzean. Ez da impunea, segunda zeintzean. Baina hori ez da zentsura bat, hori da, no sé, sentido komun. Gaur egun kanta horiek aztertzeak ez du zentzurik. Bai, ez zentzu daukela. Zentzu daukala? Zergatik? Baita dielako historiako parte, ez? Laguntzen digutelako ulertzen garai haietan nola bizi zuten, ze egoera politiko zion, ze gatazka zion, eta igual letra hoiei nolabateko testu inguru bat ematen diozula, ulertu daizkezu, eta igual horregatik kantatzen jarraitzen ditugu, edo ez die zensuratu, edo ez die borratuk izan, edo dana dalakoa. La movida madrileña ikasten dezun modu berdinean artean, hau ere ikasi daiteke dena batea, ez letra bakarrik, zergatik letra horiek, zergatik momentu hortan. Bai, nire ustez letra hauek ezagutzia eta hausnartzea radiografia bat modukoa daie. Orduan, hausnartzia garrantzitsua da. Ba, eskerrik asko gaurkoagatik, Miriam, Unai eta Maialen. Eskerrik asko. Zudei.